Apa, arratzaldeon. Bueno, eskide gara, Elorrixotik gatoz. Da, bueno, zelan ez, guretzau eskaini kontzertu hau, gaur hemen falta dienei, Euskal Presoi eslari eta deportatu guztieri, baina aipamen berezi bat nahi dugu egin, baldintzapeko askatasunean eguen Jose Ramon Foruria, Foru, Markinako preso politikoa, gaur zendu da, gaixotasun luze baten ondoren, eta bueno, gure bezarka harik haundixena hemendik, berari eta bere gertuko guztieri. Bat, bi, iru. Zelan ez, zama adoni uzarindu aurrera ateratzea posible egiten duten guztiei. Lantalde bikaina, kriston tratua,
Eta hau beteta ikustea, plazer bat, eskerrik asko, eta azkena izen daitela, seinale hona izango zan. Zuek.